zuekin guztiokin, Eneko Sagardoi. Con ustedes, Eneko Sagardoi. Gabon, buenas noches, amigas y amigos. Gabon, adiskideo, Gabon, ongi etorri Donostia Zinemaldiaren ekitaldirik ezagunenetako eta kulturunenetako batera Donostia sariak. Horrezko sari hau Zinemaldiaren denean dago 1986an sortu zenetik. Donostia sariarekin mundu zabaleko antzezle eta zinemagile bikainek zinemaren historiari egineko ekarpena saretu nahi da. Lehenbiziko Donostia saria jaso zuenetik, zinemaldiak orotara 70 banatu ditu. Kointzidentzia polita ikusirik Donostia zinemaldiak 70 urte bete dituela aurten. Esta noche, gaur gauean izen bat gehiago izango dugu esklusibo horretan, antzezle frantzez bat. Haren filmografiak ezaugarri asko biltzen ditu. Egundoko talentua, pantaila zarago iristen den karisma eta karrera eraikitzeko hartu dituen erabaki ausartak. Lehenbiziko film esanguratsua norekin eta Jean-Luc Godardrekin egin zuen Yo te saludo, Maria, film polemikoan. Desde entonces ha trabajado... Arrezkero, Frantziako zinemagile handi guztiekin lan egin du. Eta era berean nazioarteko karrera miresgarri bat garatu du Gaixo ingelesa filmarekin eskuratutako Oscar sariarekin. Egileekin filmen diru itxaropenekin baino. Haren filmografian dotore ageri dira hainbat eta hainbat titulu. Klasiko moderno bilakatuak eta zinema garaikideko izen handiek sinatuak. Bai, jaun-andreok, Donostia saria, Juliette Binozentzat da. Bien sûr. Il n'y a que les folies qu'on ne regrette pas. Absolument, j'ai l'air plutôt sage comme ça, mais en fait, vous me connaissez pas, hein. I'd like to share that with someone. My lonely days are over. So rich and crisp. And life is like a song. Remember, damaged people are dangerous. You talk and talk and talk and talk. Are they all empty words? Hein? J'avais beaucoup de chance que ma vie était extraordinaire. Et puis alors le lendemain, j'ai pensé le contraire, quoi. J'ai eu un accident de voiture, j'ai perdu ma fille et mon mari. Incarcérée comme une criminelle. Dégage! Je dois faire quoi? Montrez-moi votre vrai visage. People to choke on their coffee when they open the paper and see and feel and react. De presque plus oser sortir dans la rue. Moi, je crois que ça me concernait de plus pouvoir fermer l'œil quand je pense à Pierrot et à toi et à toute cette merde. Tu devrais t'entendre parler, hein. Qu'est-ce qui vous a marqué le plus dans votre vie? I hope one day you'll be able to forgive me. Please stay. T'as utilisé tes pouvoirs magiques. Pourquoi? Parce que je suis sur le point de te pardonner. J'essaie de trouver un beau soleil intérieur.
Entre los grandes cineastas por los que Juliette Binoche ha apostado a lo Zinema largo de su proiektu carrera, ausartek erakartzen dute Julio Binoche, filmek lehiakilean izango duten rakasta baina gehiago. Juliette Binoche, Isabel Coixet Kataluniararekin, nahirik ere La Noche filmatu zuten mugaro gainditzen duten aizpatasun historia hunkigarri bat. Har dezagun txalo batekin Isabel Coixet. Gabón. Siempre que digo Gabón, estoy a punto de decir... Gabon esaten dudan bakoitzean beti garbo esateko zorian aurkizena ez, baina benetan impresionantea da ikustea zirraragarria zenbat film egin dituen Juliette Binoche. Gau osoa izango bagenu ere denbora faltako litzaidake Juliette buruz pentsatzen ditudan gauza guztiak esateko. Sentiarazi dizkidan gauza guztiak adierazteko. Bere ondoan lan egiten duzunean, irudien gainetik, hitzen gainetik, enkuaderraketen gainetik pasatzen den magia bitxi batek ukitzen zaitu. Egia da dioten hori, bere aurpegiak argia edatzen duela, argi izugarri esku zabal bat ordea, filma berarekin batera egiten duten guztiak blaitzen dituen argia. Begiak isten baditut, sentitzen dut, naiz eta bere pertsonaia guztiak bata bestearen gandikera bat desberdinak izan, denak daudela bere biziko argi horretaz inguratuta. Behin duela urte asko, Parisko jatetxe bat ilun batean elkartu ginen lehen aldian, ahaztu dezitzaidan zerbait esan zidan. Esan zidan, bere filmak behin bakarrik ikusten zituela, existitzen direla ziurtatzeko. Amets bat izan ez zirela ziurtatzeko, batzuetan pentsatzen du berarekin lan egitea amets bat izan zela, eta filma berriro ikusi behar dut amestu ez nuela ziurtatzeko. Juliette neska bada, eta aldi berean adineko emakume jakintsu bat. Animalia basatia eta ontz pausatua da. Aingira bada eta lehoi bat, ate bat, leiho bat, zubi bat, bide bat, gotorleku bat, basoko txabola bat, eta bai, basoa bera ere bada, baita baso horren gaineko zeru izartsua ere. Ez dut ezagutzen Juliette bezain basatekin libre den emakumerik eta bera bezain irribarre gardentsua duenik. Ematen du ez, baina bai umore zen handia du ere bai. Emily Dickinson parafraseatuz esan nahi nizuke Juliette, zuri begiratzea artelan bate begiratzea bezala dela, zu entzutea, doinu bat entzutea, zu ezagutzea privilegio bat, zu ez ezagutzea atxekabea. Zu adeskidetzat izatea berotasun hurbila da, eguzkiak eskuan distira egingo balizu bezala. Eta orain Donostia saria emango diogu, baina Donostiako zinemaldiko jendeak ezakik karrera osorako sari hori hasiera besterik ez dela. Hemendiko 20 urtera beste bat eman beharko diogula, eta ni zahartxagoango naiz, takatakarekin, eta zartzaroan gertatzen diren gauza horiekin, baina berriro ere emango nioke 20 urte bat. Juliette Binoche. Eskerrik asko. Gracias. Eskerrik asko. Gabón. Merci, Isabel. Eskerrik asko, Isabel. Hor zaude, eskerrik asko, Isabel. Gero badakite itzuliko nautela, eskerrik asko. Eta eskerrik asko Donostiako zinemaldiari. Zinemaldiak beti izugarri gustatzen zaizkidan filmak erakusten ditu. Gero gainera niri gustatzen zaizkidan zinemagileak, eta horregatik etxean bezala sentitzen naiz, berotasun hori sentitzen dut, ohore handia da hemen egotea. Ezingo nuken egin ditudan rolak egin nire seme-alaben pazientziari gabe. Eta nunuren maitasunik gabe, erez. Beti, Eder eta Amiren laguntzari gabe.
eta Linaren nire laguntzailearen laguntzari gabe. Eta ni Frédéric, François, Kiter, Adam eta Gilles nire agenterik gabe. Hau da, nire irakasleen eta coachen esku zabaltasunik gabe. Oie guztiek lagundu baitidate. Eta gidoilarien sentiperatasunik gabe. Eta zuzendarien laguntza gabe. Eta baita ere teknikarien babesa gabe. Nire ekoizleak, nire banatzaileak ere hor egon dira. Eta baita ere nire gurasoen maitasunik gabe. Eta adiskideen maitaleen laguntzari gabe. Baina gaur gauean... Merci de votre aide. Eskerrik asko zuen laguntzagatik. Baina gaur gauean hemen nago esker on berezi batekin. Eta horregatik eskerrak eman nahi dizkiot bide lagun leial bati. Un fidèle compagnon de route, le silence. Bide lagun bati isiltasunari, bai isiltasuna. Isiltasuna presentzia bada. Eta hartualdi baten aurretik, antzestu aurretik isiltasuna da nik dudan indarra. Nik indar horretatik ateratzen ditut emozioak eta sentiberatasuna emozioak. Eta borondaterik gabe agertzen da, baina isiltasunik gabe ez dago hitzik. Isiltasunik gabe ez dago espiriturik. Eta isiltasun hori partekatua denean, zinemagile batekin partekatzen duzunean, edo antzezle batekin, edo zinematalde batekin, une horretan bertan urrezko ari bat sortzen da, eta gero hori film bat bihurtzen da. Eta hor, nire ametsen zentzu osoa, antzezle izan nahi horretan, aragiztatu egiten dira, bizirik dagoen lan batean, eta beste batzuekin partekatzen dut bat eginik. Eskerrik asko, unetxo bat. Eskerrik asko, Jose Luis. Hau zer da? Eskerrik asko. Zinemaldiak Juliette Binoche emaniko Donostia saria ospatzeko filma, Claire Denirekin eginiko azken kolaborazioa izango da. Avec amour et acharnement. Zeinak zuzendari honenaren zilarrezko hartza irabazi baitzuen Berlineko zinema jaialdian. Espainian fuego deituko da. Acompañando su estreno... Estreinaldian laguntzeko Donostian ditugu gurekin, Claire Denis zuzendaria eta hainbat taldeko kide. Tu m'aimes? Oui, je t'aime. Et toi, tu m'aimes? Oui. Qu'est-ce que tu vas faire? Des trucs. J'y vais. Allô? Tu étais avec qui au téléphone? C'était François. Il m'a proposé de travailler avec lui. Quelqu'un que j'ai beaucoup aimé, François, tu le sais. Mais mon histoire avec lui est finie.
Ok. Con la emoción de Juliette Binoche, Juliette Binocheren emozio horrekin amaiera emango diogu saio labur honi. Jarrepena izango du 10:00 datorren astezkenean Victoria Eugenia antzokian. Zinemagile bat izango da protagonista, David Cronenberg, Kanadarra, hark jasoko baitu bigarren Donostia saria, aurtengo Donostia zinemaldiaren 70. edizio honetan. Bien bitartean, zineman ikusiko dugu elkar. Gabon.